Geroz eta gizarte zaharrago batean bizi gara. Geroz eta zaharragoak dira gure herritarrak eta honekin batera gure eliztarrak. Beti gazte bizi nahi duen gizarte batean adinduak eta zerikusi guztia duen hauekin ez dago baloratua. Batzutan baztertua dagoela esango genuke. Eliza bezala egoera honek zalantzan jarri beharko liguke hauekiko degun jarrera. Gure elizetara hurbiltzen diran adinekoak ez dira sujeto pasiboak. Alderantziz, hauen esperientzia, jakinduria, fede transmisioan egiten duten lana izugarriak dira. Egoera hauetatikan abiatzen da Frantzisko Aita Santua 2020 urtean gai honi sustraietatikan heltzen dionean. Handikan aurrea ekintza berri batzuk ere antolatu dira. Katekesi esanguratsuak esateko. Baita ere, Aiton Amonen egun seinalatu bat uztailaren 26an. Leon Aita Santua ere bide berdinetik handijoa. Eta danak helburu berberarekin. Alda dezagun gure begirada zahartzaroaren aurrean. Sinismenaren aitormen personala. Eguneroko bizitzan fedea indartu. Goizeko otoitzarekin hasiera eman egunari. Jesusen espirituari irekita. Ebangelioa irakurriz egunerokotasunean sortzen diren arazoei aurre egin asmoz eta gozatuz. Hor indarturik gaixo ezin du elbarri eta aulenak gogoan bideratzen joan gera. Bereizitasunez egoitzetan dauden Aiton Amonak bakardadea beregan sumatzen duten personak, zaintzaren urritasuna nabari dutenak, hoien gertutasuna gure egin nahi genduke. Beroiei entzuten saiatzen naiz. Itxaropena sortu asmoz beraiengan. Bitartekari dira niretzat nere fede ibilbidean. Egoera horrek motibatzen nau aurrera egiteko nere gaitasunaren arabera. Un evangelizado de verdad que busca vivir el Evangelio de Jesús, y entre los mayores hay muchos. No puede dejar de evangelizar y tiene muchas posibilidades de hacerlo muy bien por sus características. Una persona mayor que asume con serenidad y con paz las dificultades que le pueden sobrevivir por su edad. Está evangelizando en su derredor. Una Aitona, una Amona que en su casa, en las conversaciones de casa, pues intenta relativizar los hechos, los problemas, que intenta crear en su familia y en su vecindad un clima de serenidad, de armonía, de paz, y que más que con sus palabras, con sus hechos, con su vida, enseña a sus nietos y nietas a vivir la compasión, la misericordia, el compartir. Pues está evangelizando estupendamente, horrezta dudarik. Naiz eta gu ere zainduak izateko adinean egon, saiatzen gera gu baino okerrago dauden apaizai gure laguntza ematen. Oso pozik egiten dugu gainera eta aurrera ere jarraitzeko prest gaude. Gizarteak erronka berria jartzen dizkigu begi aurrian. Eta elizatik ere heldu egin behar diegu. Gure adinduak arreta behar dute gure aldetik. Nondik hasi? Lehenengo entzun egin behar ditugu. Dituzten beldurrak, dituzten zalantzak, dituzten iritziak, jakin, harrera eman eta hitz egin behar ditugu. Bakardadean bizi direnak identifikatu behar ditugu, ezagutu behar ditugu, eta hauei bide laguntza bat eskaini, kafe bat hartuz, paseo bat emanez, igandetan mesetara lagunduz. Heriotza eta dolua oso presente daude hauen bizitzetan. Zergatik ez eskaini gure parrokietan espazio batzuk, honen inguruan hitz egiteko, otoitz egiteko, jainkoari irekitzeko. Hauek egin ditzazkegun adibide batzuk besterik ez dira.
Egoera hauei erantzuna emango dien pastoraltza osatzen ari gea elizbarrutian. Hau da, adinekoak, adinekoekin eta adinekoentzako lan egingo duen pastoraltza sail berria. Erronka politia dugu gure aurrean, beharrezkoa eta gure adinekoei zor dieguna. Izango dezu gure berri, laizter arte.